dorsal número 7 entra en su lugar el dorsal número 14, Timón. Información ofrecida por el Diario Vasco. Igor. Castellano buruz. Rebollo, Castellano beti laguntza matera, alboko sakea. Igor Arnaezek aterako du berriro alboko sakea. Jokuan da baloia. Rebollo, Alamok berreskuratu du, eta gero sarrera itxusia. Lantxa jarri dio. Hori giarretako arazoa da, Ez da, hor ez dauka arazorik egan berak, golpeagatik egan gauza gutxi. Bai, baloia ikutu du, Baloia ikutzen du. Eta gero iztarra da. Eta Paula Basolo, badoa aulki ingurura, Joseba. Alaxekan, onuntza heldu da, pitinka. Bitartean Lemoak urrundu. Rebollo takero, beti leian. Horboko zo sartu da, Azpeitiarrak eraman du baloia, Landirak berreskuratu du, baina gero pasean ez du asmatu kanpora bota du alboko sakea. Lemoak aterako du, Real Unionek solak egingo du beste aldaketa bat. Laxe da, Goikotxeak zela jautzi. Azkar utzi du Goikotxeak, ez du ezer jakina ibazpare. Eta Carlinos. Zela iratu da, horixe da, Miguel Solaren gaur arratseko bigarren apostua, eta baita bigarren itzuli honetarako ere, Real Unionek egin duen apostu gogorrenetako bat, Carlinos Asturiarra. Eta zuk aipatu moduan, Xabi, Paula Basolo prestatzen ari da. Bere lehenengo minutu ofizialak izango dira aspaldiko partez, lehen berarekin izan gara, bereketan, esan du ondo dagoela, kirola egiten jarri duela beti, baina noski erritmo falta desentekoa izango duela, hortxe, Aitor Larrazabalekin, Paula Basolo. Eta nola den pata, berriro eliteko futbolera, diztire egin zuen etxean. Bai. Irunen itzultzea tokatu zaio. Rebollo. Atera du, nora. Jole. Zuzenean kanpora, ateko sakea. Tontokeri bat, baina rugbia zein naziotako beste leku baten hasi dira, Bai, hasi da. Horixe esan bargan entzegua. Eta aldaketa. Rebollo kendu. Eta Abasolo, nola jasotzen duen galeko jendeak. Txaloak. Seguru bihar. Txalo asko, Paula Basolentzat. Bai, Joseba. Seguru bihar Fernando Torresek Chelsearekin debut egiten duen ez dutela hola hartuko Liverpooleko zaletuek. Ez dut esan, baina lehen berarekin berreketan izena izenean, komentatu diot, esan diot, eta Paula Basolorekin, eta hemen itzultzeare kasualidade bai motel, hala esan dit. Ba, zea bezala, Torres bezala, berak. Borroman da, noski, baina. Ez da kontatzeko izango, baina, hola, txistea egin dugu eta, bai. Chelsea eta Liverpoolen arteko kontua, erogena. Dirutza. 58 milioi futbolaren beste alderdi bat. Bai. Beste bat. Honekin zer ikusirik. Jokoarekin zer ikusirik daukana. Ez, hori da. Horrek mina handia egiten dio, futbolari. Mina handia. Matematek neurri epini beharko du. Bai. Askotan egin izan du Chelsea, Abramovicek hori, merkatu erabat hautsi. Galen haindik Real Union eta Lemoa, binaketa eginda bi taldeak, Alamo baloiarekin erdiraketa, baina ez zegoen inoror, Alkaldek hartu du baloia. Benetan zaila hoain, Goiti atosten baloiek errematatzeko. Carlinos eta Britekin, ez da? Benetan zaila.
Baina gehiago da, Beti jokatu, eta erdirak eta binberro balima alegin du Betik erdiratzea, baloi horretara bizitasun pixka baten iristeko, eta bestela arazo handi bat. Eta Jurik hor. Eta gero gauza hauek dira, bueno, gertatzen dira partiduetan, baina ondik eta konfiantza gehiago kentzen du, ondik eta buru makurrago ipintzen da taldea, ikusten da ezinean gola ezin dutulako sartu, ez iritsi ezin dira egin. Eta asko aipatzen ari gera Real Unión, ez Lemoa bere partida ondo egiten ari da. Ez, azkenean, komaina artean maila Real Unionek bezala, ez? Beti playoffeko posto hietara eta Real Unión iritsi eta bigarrengo mailatik datorren talde bada eta horregatik egiten dugu, baina Lemoa bere partida ondo egiten ari da, lana ondo betetzen, oina Basolo gainera beste puntu bat emango dio erasoai. Lehen Briteena komentatu duguna Lemoaren atzekalde horretan, oin Real Unión atzekalde horretan gertatzen da, badakite urduritasuna, badakite zein daukaten aurrean eta zertako kapaz den Paula Basolo. Eta egia da, Juanek esaten duena, azken finean Lemoa esan eta esan ari gara, denboraldi oso nahi egiten ari dela dagoen lekuan. Real Unión puntutxo bat aurretik dago, ala ere esaten dugu, eta ala da. Kontuz, Solaunen jaurtik eta kanpora, esaten ari nintzen Juanan, azken finean Real Unionen denboraldia oso irregularra dela, eta horren adibideik onena, entrenatzaile aldatu dutela, ez zaudela pozik. Beraz, eskatzen diogun talde bati eta besteari, Real Unionen helburu argia da playoffetan sartzea, eta denboraldi hasieran gainera txapeldun izan nahi zuten, hori dagoeneko urruti xamar dute, eta Lemoa berriz, gaur bezala, denboraldi osoan lana oso ondo egiten ari da. Bai, eta gero, baten helburua eta besten helburua, nik usten dut hasieratik Lemoaren helburua, ez dakit playoffetan sartzea izango zen, gertu ogotea bai izango zen, denboraldi txukun bat egitea, baina Real Unión helburua hor goian egotea da. Ez palima dira iristen horrea, frakasoa da. Eta Lemoa ez palima iristen horrea ez da frakaso bat izango. Bat, urko bera, atletikera jonda, hori garaipen bada. Taldea, playoffetako postutan egonda, ohandikan gertu dago, gero ez da ginen bukatuko duen, baina hori dena aipatzeko modukoa da, eta gainea azkenean exitoa dira. Eta gaur ere galen, aurpegia galdu gabe. Bai. Partidan sartuta noski, utxe eta utxekoarekin. Orain gainera azken minutu hauetan zelai erdia kontrolatzen Aitor Larrazabalen taldea. Eta Loiuko entrenatzailea azken jokalariarekin hizketan Eder Diez izango da zelairatuko dena. Beraz, beste debuta izango da. Baxe da, Bigoko zeltatik etorretako jokalaria, hau ere neguko merkatuan erositakoa. Aurrelaria, Hala da. Pase ona eta Castellanok eman dio atezainari, hala ere jokoz kanpo zegoen Lemoako jokalaria, lurrean min hartuta geratu da Markel Robles. Lurrera joan den horretan katik inguru hori harrapatu diola. Baloia ikutzen du Castellanok. Bai, baina gero nik uste korputzarekin edo hor. Bai, hor izarraren azpian geratu zaio horkatila. Abasolo eta gero albotik aterako du Lemoak. Lurrera joan da Paula Basolo, baloiona Brite Carlinosi, erdian Alegre eta Gorka Brit bera. Carlinosek zer egiten duen. Nastu demora asko galdu du Alegre, noraino eraman behar izan duten baloi azkenean Juri. Atzera goandik. Alegre aldu egin dute azkenean, eta ikusi duzu bitartean bukatu dela Zubietako norgehiagoka. Sansek irabazten dio Gijuel hori beste 3 puntu Kodroren taldearentzat. Dagoeneko 39 puntu ditu, beraz aurreratu egingo ditu, horrela bukatzen bada hemengo partida. Bai Lemoa eta baita Real Unión ere. Unionetan Osasuna berekin batera laugarren postuan kokatuko da. Sanse ondo ari dira gazteak. Eta azken aldaketa ere prest. Jon Orbegoz utziko du zelaia. Garestien aipatu moduan Eder Diezen debuta ikusi izango du.